Da, denuntziatzea gure situazioa eta Urola Kostako gazte eta langabetu dena situazioa. Eguneko gota laua langabezia dakau Urolan, eta ez da hona eskubide da hemen Eusko Jaurlaritza ez da lamoitzen, Arantxa Tapia ez da lamoitzen, eta gure ez dakit zer futuro ekan amendik aurra. Eta lamentalia dela, eta guztako litzakula, gobierno baskoko batemak gurekin itzitea eta pio. Eta ze izate iten oain? Baina hemen epetze du hemen gehu inzerratzia eta batzuk lotu moia eta gure kexak zabatzia Euskal Herri gozio baldin bada. Porque guria gute zegea, baina gugea beste enpresa bat. Dano daki Urola Kostan zaidan gertatzen eta inorrez tala imoitzen. Eta aparte, beste enpresa guztiak ikustetxugula, gure aurretik burruka egindako zeatanak galdu indiala, langilean eskubideanak galdu indiala. Soldata bajatzea, lan orduak igotzen dira, da hori ez da. Hori baldin Eusko Jaurlaritza dakan plan industriala, guri egin dula. Hemen mobilizan berdela.